Irudikatu nahi dugu Pirineoak suposatzen duten mendilerroa banatzeko baino elkartzeko mendilerro bat. Bueno, ba, irudikatu nahi dugu orain arte egindako pausu guzti horren urrengo pausu bat gehiago. Orain arte gehiago gelditu gara Euskal Herriari begira, euskal gizarteari begira eta noski orain ere, ba, pausu hori eman nahi dugu, baino gehiago interesatzen zaiguna edo eman nahi dugun urrengo pausua ja da Europak ere gu ikustea, ez? Guk ere Europara aldera keinu bat egin, nazioartera keinu bat egin eta arreta gure gain ba, hartzea. Horregatik katalanekin euskal herritarrak elkarlanean ba, egindako ekintza hontan helburu garrantzitsuna ba, nik uste hori dela. Irudikatu nahi dugu katalanekin batera, ez? Eta bueno, pues, nolabait batzen gaituzten bi estatuei begira, esan nahi diegu hemen dagoela herri bat borondate irmo bat daukala eta entzun beharko gaituztela, ez? Pirineoek beti suposatu dute asko gure herrien historian, ez? Atzera jotzen badugu, ez? Baldin bagoaz 1929-ra, hor daukagu Agirre lehendakaria eta Konpainz presidenteen artean, nola exiliora joan behar izan ziren Pirineoetatik abiatuta, ez? Ba, guk nahi dugu hori ere, ez? Epika apur bat sortuz eta historiari apelatuz, ba, nola baita esateko, hemen, ez? Oraindik bizirik dauden bi herri daudela, aktibatuta gaudela eta ba, erabakitzeko helburu irmo bat daukagula. Eta hori hori da jendearekin konpartitu nahi duguna, badakigulako dagoela hor borondate bat, ez? Herrien artean eta behar duguna dela pues halako pizgarri bat. Zein da tekla hori? Pues hori da asmatu behar duguna. Eta momentu honetan Pirineoetako egitasmoarekin iruditzen zaigu izan daitekela tekla egoki bat zakatzeko eta bueno, pues nolabait berriro ere burujabetzaren aldeko, ez? Pizgarri guzti horiek batzeko. Pandemiak ere, ba, eragin du noski, ba, mundu guztiari eragin dion bezala. Ala beharrez gelditu behar izan genuen, behintzat kalean, behintzat publikoki eszenan, naiz eta olatuaren goiko partean ez egon, azpiko lan bat egiten ere, ba, jardun garela. Eta azpiko lan horrek, sukaldeko lan horrek ere, ba, bere garrantzia duela, bere biziko garrantzia du eta sukaldeko lan horren emaitza da, ba, uztailaren bian ikusiko dugun hori eta ja uztailaren biko ekintza honek berriz ere, ba, olatuaren goiko partean jartzen gaitun publikoki behintzat. Edozein lan egiten dugula eta benetan giharra, ez? Indartzeko lana behetik gora izan behar dela, ez? Eta horretan jarri dugu bueno, momentu honetan gure energia guztia. Pues auzo-auzo, herri-herri, ez? Berriro ere jendearengana hurbildu, indarrak batu. Ez du balio bakarrik noski gure eskuren partetik aritzeak, baizik eta beste mugimendu, beste plataforma, dinamika ezberdinek ere, ba, helburu beren berdintzuen alde lan egiteak, ba, ematen duela halako perspektiba ezberdin bat. Eta nik uste hori dena gehigarria dela. Eta behintzat uztailaren birako, ba, deia haiengana zabaltzea ere, noski mundu guztia dagoela gonbidatuta, eta batez ere gazte guzti horiek, mendiak ere, ba, gaztenak badirelako.